Bueno, kaixo, arratsalde on zioi, lehen eta behin, ezkerrik asko bildu urretxu prentsa horrek honetara gerturatu diren media guztiei. Eta, esan bezala, gaurko prentsa horrekoak bi helburu zehatz ditu. Pausu joango gara eta azalduko dizuegu zertarako zentzu diren esandako prentsa horrek honen helburu. Lehenik eta behin, urretxu herri bezala, zorindu nahi dugu, batez ere, hauteskundeetan, bai aurretik eta hauteskunde egunean, maiatzaren 22an, izan dako portaragatik, alde batetik, baina baita emaitzagatik ere. Eta izuzen ere, emaitzari buruzari garenez, ba, urretxuko bildu koalizioaren izenean, urretxuko herriari eman digun bozka eta konfidantzagatik, eskerrak eman nahi ditu. Bidezko litzateke, prozesu guztian, kanpainan zehar, harremanetan egon garen eragile, auzo elkarte eta norbanako guztiekin banan-banan egotea, baina horrek bere zailtasun guztiak dituelako ba, ezinezkoa egiten zaigu. Eta beraz, prentsaurreko honekin, aurkezpen honekin, ba, gure esker ona hemendik bertan lagundu, parte hartu eta harremanetan egon garen guztiekin. Beraz, esan bezala, ikusi gaituzue eta azkeneko hilabete honetan talde gazte gara, aurpegi berri ez osatutako koalizioa da bildu eta aldaketaren eta indar ezkertzaren eta abertzaren arteko akordioa kolaborazioaren aldeko apustua egin dugu. Eta hain zuzen ere, bai urretxun, baina baita herrialde guztian, Gipuzkoan eta Euskal Herri osoan baita ere, apostu horren aldeko autua saritu dute. Horretzat, hori horrela izan da, lehen genukagun indar eta ilusio metaketa horri, ba, hori saritua izan da, eta guretzako garrantzia handiko bultzada izan da. Eta ez zuen ere, lanerako gogoak ere horren isla izan du, lanerako gogoz katuzelako lortu ditugun emaitzak. Beraz, hain zuzen ere, urretxuk merezti duelako eta alaskatu dugulako lan asko, mota ezberdintako lanak eta helburuak martxan jarri nahi dugu. Honek, hain zuzen ere, lasaitasun estrategiko bat ematen dugu, ekarriko dugu gure herrira, eskualdera, bai, horretzain, inguruko mapa politikoa ere, ba, behiratzea besterik ez dago. Beraz, bai maila lokalen, baina baita eskualde mailan ere, bakea eta normalizazio politikoa ere lortzeko ausardia da bildu horren adieratzen. Hain zuzen ere, esan dugu bezala, herriak gu aukeratu gaitu hain handi batean lan hori aurrera emateko eta gainontzeko alderdi eta aukera politikoei aldea aurrera dugu. Eta gidaritza horretan guri eman digute ardura eta konpromisoa. Beraz, adierazpen honekin zer esan nahi dugu herritarrei. Garrantasun osoz, gure zintzotasun osoz, elkarrezketa txanda bat txanda batik ekin diogu honen bestez, eta gure filosofiari jarretuz eta gure herritarrekin parte hartzailea izango den filosofia horrekin jarretuz, lehen da biztuko urratxa guk ematea erabaki. Zuen ere, lehen esan bezala, herritarrek eman diguten konfiantza eta mandatu ere badago. Junek esan dunari jarraituz, ba, badiko ez, herriko puzlea pixkanaka osatu ziko eta ba, piezak bere tokian jarri behar dira ez. Ez da bakarrik jartzea, gure iritziz bakoitzak dagokion rola hartu behar du eta jonek aipatu bezala, ba, momentuz behintzatik gidaritzako hartu dugu. Hontan, ba, berak esan bezala, ja, talde ezberdinekin elkarrizketak hasi ditugu. Bueno, elkarrizketaren oinarria bozka gehien jaso dituen herri programa izan da
eta oinarri horren gainean esan diogu ba edozer eraikitzeko preso dela, hori oinarri harturik. Badakigu adostasunak badauzkagula, herrian proiektuak daudela martxan jartzeko zai, eta horiek lehenbailen martxan jarri behar direla. Eta badakigu ere desadostasunak badaudela, eta desadostasun horien gainean hitz egiteko pres gaudela. Hori da pixka bat, kanpainan zehar esan dugun ere, ez bai parte hartzea, bai elkar ulertzea, eta gardentasun hori bultzatuko dugula. Eta beraiei ere hori azaldu diogu. Euskal Herri osoan eta Gipuzkoan bereziki, ba, jendarteak aldaketa politiko eta sozialaren aldeko autu egin duela, ez? Eta aurretxun ere argi dago, ez? Emaitzekin argi dago. Begiratzea besterik ez dago, inguruan, gure inguruan geratu den mapa politikoa, ez? Bai, Deba Garaia, Azkoiti, Azpeiti, Legazpi bat, Tolosaldea, Goierri Bea, eta Donostin bertan ere gertatzen ari dena, ez? Irutzen zaigu beste edozein irakurketa interesatu urretxu Gipuzkoatik kanpo utziko lukela, eta ez dela komeni, ez? Ezin dugu urretxu itxaso baten geratuko litzaken irla bat bezala utzi, ez? Guk usten dugu guzti honen hasieran sortutzen olatu hortan murgildu behar duela. Momentu historikoa da, behin da berriz esan dugu, abertzaren bilgune eta bateragune bihurtu da, ausar forjatzeko momentua da, aurrera egin behar dugu, eta ezin dugu aintzinako jokamolde zaharkituak erabiliz zatiketa bultzatu. Ez dugu uste hori zilegi denik. Eta gainera herriak ez luke ulertuko. Hortaz, gure ustez, datorren lau urtetan hemen aipatu ditugun proiektu horiek, ilusio hori, udal eredu hori, herriak erabakitako udal gestio hori aurrera eramateko, ekainak 11an eratuko den udal batzarra horren isla izan beharra dauka. Eta guk horren aldeko apostua egiten dugu. Badakigulako lau urteko hipotekak zer suposatuko lukeen urretxu bentzat.